nik zuten dudanean, burura datorkean lehenengo gauza da pasioa. Ez, ez da imaginatzen dut, e, e, zelai bat e, jendez beteta, eta danak pasioa hondiarekin eta hori gero reala bat ez ere, ez? Zeren, bueno, ni ez nahi zorrela futbol zalea moerratu bat, baina bai nahi zela real zalea, ez? Eta futbola jarraitzekotan jarraitzen dut e, reala, eta bueno, burua eta bihotzarekin. Bueno, futbola iruditzen zei dela aztertzeko moduko fenomeno bat, ez? E, gauza askoren gatik. Usted jende asko erakartzen duela, lenik eta behin e, jolasteko gutxi erraza delako, ez? Lagun batzuk behar dituzu, e, eta baloi bat, <laughs> nola edo balako baloi bat, ez? Nik gumetan, nik jolasten duen futbola batzutan lata batekin izaten zen, inkluso. Baina ez du gauza ondirik behar, Eta gero ja futbola profesionalki, ba, klar, ba, diru asko erakartzen du, diru asko ematen du, eta horrek interes asko biltzen ditu bere inguruan. Ez? Espazio itxi batean egiten den kirol bat da, eta hor sartzen dituzu, ez dakit, berrogeita piko mila, ez dakit zemal pertsona, horrek diru asko ematen du, publizidade aldetik ere diru asko ematen du, eta horrek erakartzen du, ba, erakartzen ditu telebistak, erakartzen ditu gauza asko. Ez? Eta mugitzen dira pasio batzuk futbolaren inguruan, e, batzu dutan niretzat edo nire ustez e, ba, pixka bat e, direnak, ez? Batzutan, jo, batzutan hiltzen da futbolagatik, nahi dut esan edo futbol ino, futbolaren aitzakiarekin, hobeto esan da. Eta, buf, hori dutzen zait, kristona astakeria, ez? inor hiltza edo inor... E, jotzea edo inor, inkluso ireaintzea, aztak bat iruditzen zait, baina ja, futbolaren aitzakiarekin egitea ja, iruditzen zait, ira sinazgarria, sinazgaitza barkatu. Futbolaria banitz nik uste dut e, gehien gustatuko litzaidaken postua atezainaren izango litzatekela, ez? Eta atezaina izatea ez da erreza. Azkenean atezainak e, sart, anka sartzen duenean, normalean izaten da areri gol bat eta beste postutan ez du zertan hori gertatu beharrik. Baina, baina gustatzen zait. E, behar bada nire adinagatik ba, izan dudan referenterik, referenterik handiena eta lehen esango duke harko da izan zelako ez. Eta, e, badu bere xarma, bere karisma, bere pf, mila gauza ez. E, ez ten, a, askotan ikusten. Horan hori gustatuko lehitzai da, eta hori ezpada, ba, beste postu bat, artezaina ezpalitz, ba, ba, pixka bat e, eh, Xabi Alonso edo Xabi Hernández edo, edo David Silbaren postu goiek, ez? Pixka bat e, eh, ez dianak eh, punta-puntakoak edo ez dianak eh, titularretan azaltzen diren oiek, baina oso garrantzitsuak direnak, eta batzutan edo gehienetan garrantzizkoenak taldean, baina pixka bat isilpean gelditzen dianak. E, nik futbolaren inguruan dudan oroipenik e, haundiena edo gehien markatu nahuena, izango da Realtzaren Zarele askoren kasuan bezala e, Realak lehenengo liga irabazi zuenekoa. Ez? E, Ni beste asko bezala e, etxean nintzen, umean nintzen, da etxean nintzen gogatzen naiz e, sukaldean irratian angina hone familia bilduta, arrebak pentsatzen izango deziala, aita seguro, an, ze, onda, jende desentean sukaldean, partidoan zuten, eta gauza etxi joan bat ere ondo, han esportinen, eta oza, esportinen kontra, eta jendea, e, familiko jendea, pixkanaka, sukaldetik joaten juntzen, danak sala da juntzian, dani angelitu nintzen, zukaldean hendik ba, miraria itxoiten, eta miraria iritsi zen, eta jo, momentu hori grabatu da daukatez, entzutea irratitik e, golde zamora, eta ni korrik atera salara, dan belauniko bota, eta zen, reala txapeldu, ungarra ziua, jo, eta guain txertan kontatzet, eta joi furria zala jartza zait. Ez. <laughs> ez, ez nuke jakingo... Hondo esaten e, kultura eta futbolan arteko harremana oberadoan edo edo berdin dagoen edo oso urronduta dagoen ere, ez? Pentsatzen jarrita, eta, azkeneko urtetan, e, nola nolabaiteko erlazioa e, sortu dela futbol eta kulturan bitartez, osea, futbol eta kultura artean telebistaren bitartez, ez? Ba, horra saltzen dira ba, imitadoreak eta futbolaren inguruko umorri egileak eta horrelakoak e, gertatu dira, baina ez zain beste e, futbol eta kulturaren arteko fusio baten gatik, edo baizik eta, bueno, ba, gizartean futbolarek dagoen interesagatik. ez? Bai nik uste dela erlazio gehiago, batzuk eta bestean artean, ze uste lagungarria izan daitekela bai kulturaren zat e, e, futbolaren urbiltasuna sentitzea eta futbolaren tzat, kultura inguruan edukitzea. Bada pelikula bat, futbolaren ingurukoa asko gustatu izan zaidana ikustea, eta bai, gomendatzen dudana, ja, baditu urte batzuk, baina jo, badu bere xarma, dela evasiono victoria. Hau, eh, John Huston da, okerrez eta jo, aktore bat Michael Caine bezala, ez, eto, Michael Kane bat eh, pelikula horren protagonista, baina gero beste alde batetik Sylvester Stallone atezzainarena egiten, eta gero Pele, eta bueno, ni ez naiz oso futbol zalea, eta ez, dituta ditut asko ezagutzen, baina badaude futbolari gehiago, gara hartakoak oso ezagunak, pelikula horretan parte hartzen, ez, eta Gainera, pelikula hortan, ateatzea futbola, baina futbolan daztua e, bigarren gerra mundialarekin, hauek dira e, preso aliatu batzu, daudela kampo batean itxita, eta e, alemaniarrek nahi dute futbol bat jolastu bere aien kontra, ta, eta, bueno, oso pelikula bitxia da, gauza askoren gatik, eh, ikutzen duen gaiaren gatik, eta daukan e, antzes gatik. <tusurra>